Arratsaldeon, eskerrik asko pazientziagatik. Hau arraroa da, musikoak itxoitenea noiz hartzen duzu zuen lekuan, teatroa moduan, eta gainera egon da arazo bat aulkiekin, egon behar zena ez egoen, eta, bueno, barkatu, azteko eta behin, barkatu atzerapena. Eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik, leku berezi honetara, indianoen etxe hau, Bilafe, normalean ez da kontzertuetarako erabiltzen, gaur probatuko dugu, eta esango diguzue zuek, ea gustatzen zaizuen. Zuekin gaur, Amurreko Musika Eskolako folk taldea izango da. Mi esker, hasi gara Sugana Manuelarekin, Jose Mari Paragirre, ezagunaren doinu bat. Egiten duguna guk, bai euskal doinuak eta bai beste zenbait lekutakoak gurera ekarri. Txistuekin, gitarrakin, biolinakin, eta beti beste puntu bat eman. Urrengoa, bi kanten batuketa da. Deitu dugu zer gura dute. Eta alde batetik, Kebolen akezaient, kanta katalan ezagunaren bertsioa dakar. Hau Maria del Mar Bonetek ospetsu egin zuena. Eta lotu dugu Victor Jararekin, Txilerekin. Iaz bi herriak izan ziren notizia, guk kantu honetan bildu ditugu. Ea zer iruditzen zaizuen. Ze gura dute.
Mila esker. Hau izan da Juan Mari Beltranen fandango aparta, eta fandango guztiek atzetik ekarri ohi dute arinarin bat. Mila esker. Normalean, hau da musika eskolako folk taldea, eta gaurko kontzertua egiteko lan handia egon da atzetik, ikasturte osokoa, eta baita uda honetan entzegu pila bat. Eta aurkezpena normalean ematu bukaerako utzi behar direla, baina pentsatu dut igual banan joango naizela pizkanak aurkezten. Eta akordeoian, Iban Rodríguez. Jarraituko dugu Lunasa taldearen Feabra, Irlanda.
Bueno, kontzertu hau hasieran egin behar genuen abuztuaren 13an. Etzan nahi genuelako justa abuztuaren 13an. Ezik eta, data ezberdina bilatzen eta tokatu zen abuztuaren 13an. Bakizue gero jaiak bertan behar eta azkenan atzeratu egin da. Kasualitatea abuztuaren 13a gure lagun Manuren urte betetzea zen. Manu Mendigunen txistularia hil zan urtarrilean. Eta hurrengo kanta dedikatuko diogu. Lo aingiria. Ahotsa, txistuak, danbolinak eta Koldo Ulibarri. Eta patxadatik, pizkat animatuko gara, urrengoa izan zen aspaldia, 80. hamarkadan edo, Kepa Junkera batu zen Galiziako gaitajole batekin, Carlos Núñezekin. Eskerrik asko. Eta batu zituzten bai Euskal Herriko doinu batzuk, tartean Kepa Junkera beraren Uriondo, Galiziako beste batzuekin. Eta hau da emaitza. A Irmandade das Estelas.
mila esker, guztioi, mila esker. Espero dut gu bezain beste disfrutatzea gaur. Eta jarraituko dugu aurrera. Orain Europatik bidaia bat egingo dugu. Deitu genion 3 doinuko bilduma honi txartel bat Europarat. Eta hasiko gara Rumaniako doinu batekin, gero Balkan herrietatik sartuko gara, eta bukatuko dugu Frantzian. Orain arte biolinarekin ikusi duzue, orain txistuekin, Zurina Miranda.
aurrera jarraituko dugu. Kasu honetan, Patxi Perezi entzundako doinu bat, rigodon bat, ekarriko dugu. Eta sartuko gara ja kontzertuaren bukara aldera. Txistuekin, gitarraekin, bonbeteekin, denetaik jotzen, Unai Albin Arrate. Orain kunbia bat, batzuk ezagutuko zenuten Jose Ripiau taldea, sol minorreko kunbia egingo dugu.
Beno, azkeneko bikantuak egingo ditugu. Lehenengoa izango da hitz bitan, gozategina, eta bigarrena errezen ituzten sorginen oinordeak garagu. Errezen ituzten, deitzen dela uste dut. Zuena zerratu. Eskerrik asko gaur hemen izateagatik. Espero dezagun gozatuko zenutela gu bezain beste behintzat. Eta beste batera arte. Koldo Ulibarri txistuan, eta kantuan, Unai Albin Arrate, txistuak gitarrak, Zurine Miranda biolina, Iban Rodríguez akordeoia. Mila esker, beste bat arte.
Mila esker, bizik ez daukagu prestatuta, baina pentsatu dugu hori asko txalotu zuenez, errepikatuko dugula baten bat. Egingo dugu fandago aparta, eta honekin ja, agurtuko gara. Eskerrik asko ere teknikariei, Gotzon eta Asier egon dira, teknika lan egiten, mila esker txalo bat bere entzat ez. Eskerrik asko ere, barkatu izenak ez ditu goratzen, aulkiak jartzen eta ordenatzen ibili diren binezkei, mila esker, zuei ere. Eta honekin bagoaz, musika eskolako folk taldea gara, eta oso gustora egon gara gaur hemen, espero dugu zuek ere. Beste bat arde, agur! Eskerrik asko.